Naiz eta garaia kritikoa izan, Errepublikako gobernuak Parisko nazioarteko erakusketan parte hartzea erabakitzen du. Mundua jakitezan Espainiako Gerra Zibilean pasatzen ari zena. Horretarako garaiko artista ospetsuenak gonbidatzen dituzte, haien artean Picasso, Espainiako pabilioia errepresentatzeko. Picassok kuadru mural handia egin behar zuen. Margolariak onartu egin zuen, baina ez zion lanariekin, La Humanité egunkarian Gernikako bombardaketaren gaineko artikulua irakurri arte. Momentu horretan azten du bere maisu lana. 20. mendeko artearen ikonoa eta bake simbolo unibertsala bihurtuko zena.